Bueno, iristen ari dela bukaera. Zeinek esango zigun noain dela ia 15 egun, hau iritsiko zela, oso urrun ematen zuen, baina ia espero gabe, ia konturatu gabe, iritsi da, kanpainaren azken txampa. Gutako askontzako gaur azkeneko boloa da, azken aurrez aurrekoa da, azkeneko hitzartzea da, eta niretzako oso berezia da gaur hemen Azpeitin azkeneko ekitaldi hau izatea. Nagore eta Itziar bezalako bi emakume puskakin oltza konpartitzea, baina hortaz gain horrelako plantela atzean dudala, alboan dudala bidea egitera. Beraz, mila esker Azpeiti eta oso pozik nago gaur hemen egoteaz. Emozioz betetako kanpaina izan du da, montaina rusa antzeko bat izan du da, bizipen asko izan ditugu, egin dugu denetarik, egin ditugu debateak, egin ditugu elkarrizketak, egin ditugu ekitaldiak denetarik, eta denetan sumatu dugu ilusio eta emozio berezi bat, ez? Superpotentzia emozionala garela esan ez hasi nuen Getarin zerrenda ederronen aurkezpena, eta bizipen hori oso presente izan dut. Eta denbora tarte honetan, ekitaldi, hitzartzez gain izan du ditugu babeslariak, bertsolariak, izan ditugu momentu oso hunkigarriak, ezta? Neguzitalak primaderari leku hautzi ziola kantatzen hartu gintuen Behotibarren Maddalenek, uste han izan zinatenak seguraski gu bezala asko hunkituko zinatela, eta herri ibili gean honetan eta Maddalen kantari entzun genuen horretan, pentsatu genuen, baietz, Jon Maiak baduela arrazoi, kantu bat garela, eta kanpaina haure izan dela kantu bat, edo kantu askok erakusten dutela kanpaina honetan izan ditugun bizipenak personalak eta politikoak. Seguraski, kantatu, maitatu eta ezin bada ez delako gure iraultza. Eta egia esan zuek aurrez aurre ikusita eta herri ibili naizen honetan ikusi deten komunitate bizia eta ilusionatua ikusita burura etortzen zaiten beste abesti bada Trikitixan ritmoan maitatzen zaitu dalako kantatzen dizuzuri. Maitatzen zaitu dalako kantatzen dizuzuri, aurreko belaunaldietako kide guztieri kantatzen dizuegu, zuen lanak, zuen borrokak ekarri gaituelako honeraino. Maitatzen zaitu dalako kantatzen dizuzuri, ekitaldi guztik antolatzen ibilizaretelako, kanpaina hau posible egin duzutelako, Donostiako egituran, Gipuzkoako egituran, jota fuego ibilizareten guztioiei, eta herri kartelak jartzen, paskinak banatzen, ekitaldiak antolatzen, bokauak antolatzen, bertsolarik engantzatzen, guztioi. Kanpaina hau posible egin dezuen hori ere abesten dizuet. Abesten dizuet baita ere komunitate ederra osatzen duzuen guztioi. Gure ilusioaren eroaleak bihurtu zareten guztioi. Eta kantatzen diot baita ere asko maite dudalako Maddalen Iriarte okinenari. Egin ondagon, han erdian. Berari ere kantatzen diot. Bide eder honetan eskutik helduta eduki nauelako denbora guztian eta onera iristeko ere bultzatu nauelako. Eta maite ditudalako kantatzen diet baitaren ere burbuilako kidei. Denbora guzti honetan eta azkeneko egun hauetan konfiantzaz beten hautelako, izugarrizko segurtasuna eta maitasuna eman didatelako. Eta maite ditudalako kantatzen diet Izaro eta Patori nereko txekidei. Aurreko kanpainan jabetu nintzen, Maddalenekin kanpaina egin nuenean, kotxe baten barruan zenbat maitasun kabitzen zen, eta honetan hori nire gorputzean bizitzeaz gain, ohartu naiz zenbat parra egin daiteken kotxe batean, zenbat kantatu daiteken, ze ondo pasa daiteken kanpaina batean, olako kideak alboan ditudalako. Beraz, maitatzen zaitudalako kantatzen dizuezuei. Eta bai, hemen gaude eta postutzen naiz. Gaur Euskadi Irratian pasa zait oso gauza berezi bat. Irratira sartu naiz, elkarrizketa bat nakan, denok izango dezute buruan ze galdera espero nituen, baina. Eta lehenengo galderan, elkarrizketatzaileak esan dit, irripara handi bat aurpegin zenula hasi zenun kanpaina, eta hori kendu ezinik ibili zera kanpaina osoan, eta gaur ere horrela etorri zera. Eta esan diot, klaro, eske irripara handiarekin aritzeko motibo asko ditut. Ez dut motiborik inolaz ere bera joteko, eta egia esan horrelako komunitate sendo eta tinkoa ikusita, inguruan olako ilusia ikusita, aldaketarako gogoa ikusita, nola ez naiz ba egon horrelako irripara handi batekin. Nola ez naiz ba hemen horrela egon gara. Javi Solano egin zigun abesti bat Maddalenen kanpainarako, eta oso ondo erakusten du orain pasatzen ari dela. Zirrara konpartitu bat zuen izena horrek, eta justuki zirrara konpartitu bat dabil Euskal Herriaren luze zabalean, ilusio olatu bat altxatu da Euskal Herri luze zabalean, eta bazter guztietan sentitzen da, sumatzen da, pertsibitzen da aldaketarako ilusio hori, eta hori oso pozik eta irripara handi batekin bizitzeko zerbait da. Hartu momentu bat eta pentsatu noraino iritsi garen. Nork esango zigun hemen egongo ginela, horrela egongo ginela. Hartu momentu bat eta pentsatu bizitzen ari garen momentu ilusionante hau. Zeinek esango zigun? Hemen egongo ginela, momentu hau iritsiko zela, eta horrela iritsiko ginela. Horregatik eskerrak ere bideari. Eta bai, Alaitz eta Maiderrek kantatu bezala, amets bat bizitzen ari era, ez da magiak ekarritako amets bat. Konpromisoak, militantziak, zintzotasunak eta erresistentziak ekarri gaitu oneraino. Pazientzia estrategikoarekin urratu dugu bidea, pazientzia estrategikoarekin jardun dugu, eta orain amets hori bizitzen ari gara. Zuek guztiak urtetan egindako lanari esker gaude hemen, milioi bat esker zuetako bakoitzari, zuen konpromisoagatik, zuen lanagatik, zuen militantziagatik, zuei esker gaude orain amets hau bizitzen. Eta bai pozik gaude, Anari kantatu bezala, eta gertatzean zena ez da inoiz gertatuko, gertatzen ari delako. Eta gertatzen ari da, lagunak, gertatzen ari da. Aldaketa atzera ezina bihurtu dugulako, erreala delako, benetakoa delako, eta denon artean lortu dugulako aldaketarako aukera hori erreala izatea. Sinetxi, ze beste batzuek oso ondo sinetxitata, oso ondo aztertua eta ikasia daukate aldaketarako aukera hori erreala dela. Eta gainera, beste abesti batek diona ere, badalako egia. Ez errezta berdin. Izan argi, apirilaren 21 gertatzen dena gertatuta ere, apirilaren 21 gertatzen dena gertatuta ere, eta ez dakigu ze gertatuko den, ze dena dago oso irekia, benetan irekia dago, gauza asko pasa daitezke, baina apirilaren 21 aurrea, herri honetan ezer ez da berdina izango. Debateak eta elkarrizketek markatutako asteak izan du dira hauek, Eta horiek entzun da, Ruperrek kantatzen zuena etorri zait burura. Egunotan, entzun ditugu iritzi helduak, uste handikoak gure herriaz. Goiz eta arrats berriketan gure herriaz. Eta nik ere nahi nituzke, halako segurtasunak eduki, baina gauzak zer diren, kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Eta ez, kontuak ez zaizkigu ondo ateratzen osakidetzaren egoera ikusten dugunean, edo etxebizitzaren inguruan dauden arazoak ikusita, edo gazteek emantzipatzeko duten egoera ikustean. Edo zer esanik ez, zaintzari dagokionean ditugun arazoak ikusita. Baina Gorka Arbizuk ere argi esan digu beste kanta batean, gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude, eta laguna gure esku bakarrik dago hori aldatzea. Gure esku dago, egin daiteke eta gure esku dago, aukera erreala delako, oso erreala. Eta aukera erreala dela, eta oso erreala dela, erakutsi digute azkeneko egun hauek. Aukera gero eta errealagoa izan, eta gero errealagoa denaren evidentziak ikusi direnean, ikusi dugu nola aktibatu diren gezur, irain eta lokatz mekanismo guztiak. Ikusi dugu bizi-bizian nola aktibatu diren horiek guztiak. Horren aurrean guk rigorea, lasaitasuna eta irrifar handiak. Gu lasaitasunean gurera. Izan ere, guk ez dugu atzera eta atzora dijoan munduan jarraitu nahi. Guk aurrera egin nahi dugu. Aurrera, urrera eta urrunera begira. Urrera, aurrean dugulako Euskal Herria Bilduren altxor handiena. Zuek mundua aldatu nahi duen eta Euskal Herriari, gure herriari, bere lekua munduan eta etorkizunean eman nahi dion komunitate indartsu eta sendo bat. Eta urrunera begira nahi dugulako, badakigulako gaur, orain eta hemen egiten dugun horrek baldintzatuko duela gure etorkizuna. Horregatik, beldur eta kezka mezu hoien aurrean guk esperantzara kondenatu nahi zaituztegu. Herritarrek badute nahiko kezka momentu honetan, badituzte nahikoa preokupazio gainean ditugun arazo hoiekin eta aurrera begira ere etor daitezken transizio hauekin, guk bestelako kezkak eta beldurrak astintzen eta auspotzen ibiltzeko. Erronka handiak ditugu eskuartean eta horiei ekin behar diegu. Galdera berriek erantzun eta soluzio berriak behar dituzte. Horregatik guk deskalifikazio, gezur eta beldur mezuen aurrean guk seriotasuna eta herritarren beharrei egokitutako eta neurrirako proposamenak jarri ditugu. Hemen Azpeitian bezala guk ere egin dugu orain legebiltzarrerako gure proposenean. Ezin diogu utzi beldurrari lekurik. Ilusioak ez diezaiola beldurrari lekurik utzi. Izan ere, munduan ez da beti jai, inoiz tristea ere bada, baino badira mila motibo kantatzeko alai. Eta guk alaitasun hori areagotzeko motiboak eskaini nahi dizkiogu herri honi. Gu esperantza aktiboaren eroalea garelako. Euskal Herria Bildu esperantza aktiboaren eroalea da. Zuek guztiak zarete esperantza aktibo horren eroalea. Eta zintzotasunez esango dizuet, eta humiltasun politikotik esango dizuet, aldaketa garai hau eta aldaketa agenda hau lideratzeko erabat gai eta prest gaituzuela. Euskal Herria Bildu prest dago momentu honetan aldaketara garai hauetan lidergoa hartzeko. Prest gaituzue. Eta badakizue hemendik aurrera ze tokatzen den. Ikbultza gogor hortikan, tabultza guk hemendikan, eta ikusiko dezu ez ze pasako den. Hemendik eta apirilaren 21 batera tokatze zaigu lana gogotik egitea. Egun gutxi geratzen dira, baina tokatzen zaigu lana gogotik egitea. Tokatzen zaigu gure ilusioa eta gure postasun guzti horiek barraiatzea. Konpartituak diren ilusioak, kontagiosoak dira. Eta kontagio hori zabaldu egin behar dugu txoko guztietara, leku guztietara, lantegietara, polikiroldegira, leku guzti guztietara zabaldu behar dugu alaitasunez, itxapropenez eta batez ere sinetsita. Zerbait handia datorrela sinetsita. Boto bakoitza izango da erabakiorra. Boto bakoitza izango da erabakiorra. Olaia Intziartek abesten zuen, gonbidatu. Hartu nahi alduzu nere zerbait nerekin lana eta gero. Mundu aztaguta solasteko aukera badago. Ba hori trasladatu ondokoei. Hitz egin besteekin, hartu kafeak, infusioak, ardoak, zuritoak, nahi dezuena, baina hitz egin olbokoekin. Trasladatu badugula proiektu bat, kontatu zertan ari geran. Gorpuztu gure proiektu handi hau. Badago aukera bat, guk ordezkatzen deguna, beraz, zentzu horretan, zuen seduzio gaitasun guztia trasladatzea eta aktibatzea tokatzen da hontan. Esan dizuen leno, kotxe batean ordu asko eginda etorri naizela gaur Azpeitira, eta kotxean izan ditugu abesti oso desberdinak, atzo ere esan nuen Donostian, batzuk ezin dira kontatu, beste batzuk bai, baina badago abesti bat, egun hauetan bihotza pixkat lapurtu diguna, eta esango nuke oso ondo erakusten duena, azken aldi honetan, bai guk eta seguruago zuetako askok dugun bizipena. Eire, Zumaiarreka abestutako abesti bada, eta bestiak dio. Seguruago, baino gero ez. Baina bihozkada batek dio baietz. Ta guri bihozkadak esaten digu baietz. Hau da lagune momentua. Orain ez bada noiz egingo dugu. Orain ez bada noiz. Ta guk egiten ez badugu nork egingo du. Orain da gure garaia. Zeinen ederra izango den igandea. Eta izue, datorren igandean, boto paper hau. Euskal Herria Bildurena. Boto paper honetan Nerea Kortajarena jartzen du. Baina bada igandera bitarte oso garrantzitsua izango den beste abesti bat eta ja aloloko kantari bukatuko dut. Botaremos hau txandiano, hauteskundegunian. Etorkizuna gara eta aldaketa da orain, aldaketa da orain, aldaketa da orain. Euskal Herria eskatuta, biba zuek, eta gora Euskal Herria Bildu!